asko estimatzen dut guzti hau. Batzutan iruditzen zait, igual gehiagikeria ere badela, baina gu kantariok beti jende aurrean gaude. Hemen denoi zerbait saltzea tokatzen zaigu, bi izan honetan eta nik kantua saltzen ditut. Eta gainera, salduta gero, eskerrona agertzen diate, eta askotan maitasuna. Hori ikaragarri iruditzen zen. Ez dakit, ekitaldi honetan zerbait esan behar nuela, eta atzaldia pasatu, pixkat argumendik abiatu, zer esan edo. Nik ere kumplitu, nahi baino bait. Eta, ara, oain, hemen ekitaldi honetan beste gauza batzuk pilatu zaizkit. Eta ikutu nahi nituzke. Aztekoz, nire lagun Jon Maiak jarri duen bihotza guzti honetan, esan behar artista dela, bakila jendea unkitzen, pentsatzen dut, ni bintzatu unkitu nau, eta zuek ere unkituko zineten segurunik. Mil esker, Jon. Gero uste kabean hemen agertu da xuberotar bat. Zertxo bat esan nahi, hau ez dut inoiz kontatu publikoan. Ni lehen aldikoz, zuberora joan nintzenean, 15 aldi bat egin duenan, abuztua zen eta ebil nintzen toki aurkitu zinik, eta azkenean, beraka eta beraka, ligira heldu nintzenean, han ere, hango ostatua betea zegoen, baina toki bat egin ziaten, eta han pasan nituen. Eta hantxe tonto nebilela, ze gertatu zen, hostal horrek zeuken alako sala handi bat, eta iluntzero, gau ez, han biltzen ziren beren perno hartzea. Siberotar kantari netzako mitikoa zirenak, han banuen etxean. Entzuten diasko ez da? Banuen etxean diska bat horiko kantariak ditzen zena, eta han agertzen ziren zomai kantari, xubiri, ez da gino pronuntziatzen den, Santa Engraziko kantari handia, beste kantari bat ere Napo deitzen zioten, aldi batez Napoleonen papera egin zuelako pastoral batean. Eta horrela, biltzen ziren eta esan gabe da, siberotarrak biltzen direnean, ez dakita arna sartzen kantu ez espaldi bada. Kantari pasatzen egin dituenan, bizpairu ordu. Egunero gertatzen zen hori, eta aldi batez, pasan nintzen komuneko gogoa intzitzaidan, eta pasan nintzen asa, eta pasan nintzen pasillo batetik, eta han sukalden kontra zegoen pasillotik, pasaber nuen komunera joteko, eta pasaran entzun nuen emakume heldu bat, sukaldean ari zen bat, bere kabuz kantatzen, bakarrik, eta entzuten zituen kantu horietako bat, aizen kantatzen. Eta orduan kontratu nintzen, gelditu nintzen da kontratu nintzen, Siberuan oso ezberdin kantatzen dutela gizonek eta emakumek. Eta horri bueltak hasi nintzen. Gero, aldi batez, nik nauken kanbera, lotako nukean kanbera ere, behar zuten egun batean, eta hortarako toki egin zioten beste kantu zebilen, beste ondoko antxe bertan beti zebilen gizon baten etxean, eta goiz hartan, urrengo egunean goizien esnatu nintzenean etxe hartan, baita ere, gizon honen emaztea ari zen kantuz, eta honek ere impresio berbera intzia. Orduan pensatu nuen, zergatik ote da emesteinako aldea, eta orduan nire burutapena da, ez da besteiz, buruzari naiz. Siberuan beti danik, espektakulu gisa, publikora, kantatzen zutenak gizona ziren, eta orduan nahi gabe buruak egiten du lana, eta kantatzen zuten pixkabal galeriari begira, eta hain behar zuten exhibizionean. Emakumeek aldiz beti kantatzen zuten etxean eta beretako, barnea begira, eta hor agertzen zen alde handia. Bueno, burutapen hobedekin da gero, egun batez, etxean eguen, eta afalostean, telebista jarri da nuken, eta uste gotein zela, goteingo jaialdi baten 20 segundoko zati bat bota zuten. Eta bat batean entzunen abos bat, eta irudia urrutitik hartua zen,
kantari bat, emakume kantari bat, eta esan nuen, epa, hau da, Siberoko emakumeen kantagintza, hau da, kantatzeko era, eredu kanporatzen duena. Pentsatu, enekin nortzen. Eta gira esango izuet, garai hartan nahiko liluraturik nintzen Libanoko kantari bat, hau da, arabiar munduko kantari jainkosa bat, izena berea Fairuz, ikaragarri gustatzen zitzaidan. Eta bat baten pentsatu nuen Euskal Fairuz izan zitzake. Bueno, gero, enekin hortzen, baina beste aldi batez konbidatu izan izen kantari, zonbait kantariekin asparren egin zen kantaldi batera, eta han ikusi nuen emakume bat uzkor pixkati eska bezala, lotxati bezala, eta esan zian batek, uste niko etxartek zentziela, hori duk zea maio jenart. Eta ni beratzetik unizen, saludatu nuen, eta hor dune saludatu nuen Mario jenart. Eta gaur hemen, sorpresan agertu zen. Euskal Milak ero emango izkizu dimuzu edo besarkada bat, Maili? Hala ere ni, atzalde honetan, beste burutapen bat izan dut, eta beste zertxo bai kontatu nahi nuen. Eta ara, ze denbora hartzen ari nahi zen. Jon Mailak hartu du baino gehiago ia. Ez, kurioso da, duela 15-20 egun, guzti hau ja publiko egin zenean, bat horbildu zitzaidan, topo egin nuen batekin, ezagun batekin desan zian, zer, aurten hijito guztiek Durango miltzatzen. Eta zen zuen, hori zer da, kasualitatea edo kausalitatea. Eta kausalitatea esan zuenean alako aire esoteriko bate, ikusi nion guztiai. Eta pentsatzen jarritezen duen, agian kausalitatea da. Gauz asko kezakigun bidea nundi noa egiten duten ez. Eta orduan, gogoratu nintzen, behin Jorge Oteizari nola entzunion, Oriotarron hijitotasunaren nundi noakoa. Beak esan zuen, hau kontakizun hau ama kontatu ziola. Bera amak 100 urte harrapatu zituen, beraz, aspaldiko kontu asko zekizkien. Eta behiraz esan zian Jorgek. Oriotarrok hijitoa bakizu zergatik garen? Herririk liberalena garelako. Jende asko parra ingo du, ez? Ara serio hartu zuen. Eta esan zuen, ara, aldi batez, ama kontatuta, basoko aldetik esaten dugu Orion, mendebaldetik egualdera, herri-zerri omen zebilen hijito saldo bat, eta toki guztietatik bota itemen zituzten. Eta gaina tartek izaten omen ziren. Horrela, kostako herri guzti pasamen zituzten eta heldu men ziren Getaria. Getaritik gane bota inomen zituzten. Eta irteran getariar batek, hijito bat izuzen dumen zion, ez altzaizue bururatuko horioa joteik. Zerik, han bai, denak zubiti bera putzura jongo zatela. Bueno, jomen zuten horioko zubia, baita pasa ere, eta bertan gelditu. Orduan, nik baukat oroitzapen oso marra, nola bide, atza hundia. Hau da, hijituen atza badut hautzaroan, nire oinarrian, eta da, ni Orion goikokalekoa, betidaneko goikokalekoa izan du naiz. Eta nola, txikitxoan izela, nola, eozin garaitan, ez behin eta bi, eozin garaitan nola, hijito batzu nola etortzen ziren, hartza handi batekin. Lepotik katea zeudela, hartza handi bat ekartzen zuten, bintzat handi iruditzen ziren, nire txikitasunetik. Eta nola gelditzen ziren, tokin-tokin, arrabitalari bat, pandero jole bat, eta esaten zioten, hartzari egintzen zioten dantza egiteko. Hartza dente jartzen zen, eta
huek egiten hasten zen. Hori ikusi nuenik askotan. Nezako oso zaila esplikazioa guzti hori zer baina hor, atza dago. Arrabitalari guare, noan neganik buruan dauket, bere meako pañuelo batekin eta bar. Gaur deguna, nire taldeko arrabitalariari beti solo bat jo behar duenean, eskatzen dio dara hijito bezala jotzeko. Hijituen gauza berezi hori. Bueno, ikarri postu naiz lotura hau ala gertatu delako. Eta bueno, sari hau argi zaiola denez eta oso metafora polita duenez eskerronez dator, beraz energia ona dakar eta nire aldetik ongi etorria. Nire ilunaldietan argi bizkat berak ere emango aldit. Mila esker.